Errekak ere ez darama ur kantitate bera bere ibilbideko puntu guztietan. Orain oparo dator, ibilgua gainezka, eta orain urezko ari fin bat da harri koskorren artetik doana. Baina beti daki zein den norabidea, noraino iritsi nahi duen. Badira kilometro batzuk kostata betetzen direnak. Errepide zati bakartiak, aurpegi okerrak espaloietan. Baina hoiek ere geroz eta gutxiago dira. Oraindik urak berdintzeko asko falta den arren, badoa zelako handitzen lehen ari finak ziren errekastoak. Ur berbera da Tuteratik, Gernikatik edo Azparnetik igarotzen dena. Urak ezin dira mugatu. Garai batean Irunetik Hendaiara igarotzerakoan, kontrolik egiten ez zitzaien egun bakarra izaten zen korrika pasatzen zena. Pentsa zenbateraino garen gai mugak austeko. Zenbateraino izan gaitezkeen ur laster, ur jauzi. Igatu dezagun kartografia berri bat.